Bermeoko udalak eta Bermeo Tuna World Capitalek Urremendi landa garapen elkartearekin batera eta nik Bermeon ekimenaren barne, Bermeoko hilabete gastronomikoak ekimena aurkeztu du. Bermeoko udalasokan abuztuan hasi eta abendura bitartean hilabetero egaluzez burututako platerrak, guztira 5 plater bereziez gozatzeko aukera izango da, herriko 10 jatetxeren eskutik. Udal azokan bertan eta Urdaibaiko txakolin onenarekin lagunduta. Udal azokan bertan, sukaldatze, erakustaldi edo show cookinyak burutuko dira. Abuztuaren 4 marmitakoa izan da protagonista, irailaren 4 Bermeoko entzalada delakoa izango da, urriaren 3 egaluzea tomatearekin, azaroaren 3 atun albondigak eta abenduaren 5 kontserbako atun kutixiak. Zita guztiak goizeko 11:00. Egaluzie Bermioko ideaizuen parte da. Eta nik gehiago esango lekidot, Bermiotarron parte beba da. Orduen, Bermio atunen munduko kapitala da. Eta balizokate osue jaso, produktue eskuratu, landu, prestatu eta saldu, eta jasangarritasunien oinarritutako arrantzarako artiekaz eitzen da bielan geure enpresek. Ekimen honen helburu zein je, Bermio egaluzien gastronomizen be erreferente bihurtu die. Ekimen honetan 10 jatetxek parte hartu daude, eta diez Almiketxu erretegize, Artza, Bengoetxe erretegize, Kanon etxea, Kafe Antxokia, Kaialde, San Pedro erretegize, Akelarre, Bermeoko kasinue eta Tokialai. Zeueri esker, egaluzie oinarrizko osagai dakoien 5 plater, Bermeoko 5 plater tipiko aurkeztuteko aukeri eukiko dugu. Jentieri erakusteko aukerie. Abuztutik eta abendur arte, hilabete bakotxien, plater tipiko bat aurkeztuko da. Eta hilabete horretan, geure ekimen honetan atxikitute dauzen restaurantietan plater hori emongo da, euren kartatan egongo da. Hilabete bakotxien, soukukin egingo diez. Honek plater tipikuek zelan prestatuten dizen jentiek ikusteko. Irailien lauien barikue, egaluzio kingu Bermioko erara, ensalada bermean azaten dana, eta Bermioko kasinuen eskutik txungo da hori. Urrizen 3 zapatue, atune, tomatigaz, San Pedro erretegizen eskutik. Azaruen 3 martitzena, atunen bolataz, Kaialde arduretuko da. Eta abenduen 5 zapatue, kontserbako atun deliziak, okinguz, Artza jatetxien toketxuegaz. Soukukin guztizek, udala sokan izango diez, goizeko 11:00, eta soukukinek amaitxuterakuen, bertora gerturatu dizenak, aukeri okingo daue, horrek plater tipikuek dastatuteko bebai. Beti be, segurtasun neurrizek betetzen dizela, bermatute, ezta? Ezin izango da, adibidez, azokako afurue gainditu. Inola zere. Marmitxe izan ezik, marmitxe abuztu guztizen egongo da restaurantiek zabalduten da egun guztizetan, bai beste plater tipikuek asteburuetan bakarrik egongo diez, atxikitute dauzen 10 jatetxe honetan. Bermioko udalak loture iztuegu dau egin, atune eta herriko merkatuen artien. 5 plater tipiko honek preparateko ezinbestekue da kalitatezko produktue erabiltzie. Kalitatezko atune Berton Plazako arraindegizetan topaleki du. Bai, marmitxe, kasu honetan, marmitxe preparateko behar dizen beste osagai guztizepe, Berton udalien lortu aldoguz. Kalitatezko produktuek ganera. Ze primerako ekoizlietakuz Bermion eta eskualde guztizen
kilometro zeroko kalitatezko produktu edaku, eta berton azokan eskuragarri. Prestatuko dan marmitxe, Sollube arraindegiko atunegaz prestatuko da, Joseba frutadendako patatak erungo dauz, eta Nafarrola baserriko kinpule eta txorizaduek. Pandemi guztizen, zier, plazan kalitatezko produktuek eta zerbitzue eskaini da. Eta beti be protokolo guztizek bermatute, eta hori be benetan eskertutekue da. Arrantzaliek, baserritarrak eta komertzizuek egin dauen lana bikaini izen da geure etxietan pandemi guztizen zehar ezer ez faltateko. Haulakue gara, solidaizuk eta eskuzabalak. Bueno, lehen esan dugu moduen, ongoan Bermeoko udalak eta Tuna World Capitaleko antolatutako ekintzan parte hartzen dugu, eta oingoan gatoz eskualdeko txakolin, upategi desberdinetako txakolinek dastatzera edo promozionatzera, bai? Kepak esan dago moduen, uste dugu atune eta txakoline, atune edozein eratara prestatut eta txakoline oso lotura ona iken dabiela euren artien. Orduen, Kepak lehen komentatu dago moduen, hilien baten plater desberdin bat izango da protagonista Bermeon, eta baita eskualdeko txakolin desberdin bat izango da bebai protagonista. Hile honetan itxasmendi ditokeiako, baina hurrengo hileetako akodima adostu bari dekoguz, baina beste eskualdeko beste bodega batzuk bebai izango dira abendurarteko ekitaldi guztizetan.